We always have the 5 minute. Oh. We are going. I think did I spoke? Did you hear me? Yeah. Yeah. Always wait 3-4 minutes. Thank you. Do you think we can start? Thank you. Hase gaitezke orduan, ezer baino lehenago, eskerrak nahiko nizkieke lan egin duten pertsona guztiai, lan handia egin dute kongresu hau antolatzeko. Izan ere, era honetako bilerak beharrezkoak dira, pertsona askok lan egin dute, maila desberdinetan eta horregatik berriro ere, eskerrik asko insertsori, eskerrik asko antolatzaile taldeari ere bai. Eskerrik asko. Orduan, iritsi gara, bigarren osoko bilkurara, eta osoko bilkura honetan jorratuko den gaia garrantzitsua da. Hain zuzen ere, ondarea eta ikasitako lezioak ospatuko ditugu. Gure zareak 15. urtebetetzea egingo du, ospatuko du, aurretan. Eta ikusi dugu bazkideak asko ugaldu direla, ekintzak ere bai, eta esperientzia handia metatu dugu. Eta horri esker, hobeto ulertzen dugu zer den hiri lagunkoia izatea. Eta leku askotan aplikazio praktikoak antolatu dira maila regionalean eta lokalean. Garrantzitsua da hiru egitura horiek, hiru maila horiek edukitzea. Eta gainera elkarrekin lan egiten dugu, lankidetza handiarekin eta horreren malgutasun handiarekin. Eta horretaz guztiaz hitz egingo dugu orain. Bai zareak eta bai kide diren hiriek helburu bat eduki dute beti. Alegia, mundu lagunkoiago bat egiten laguntzea. Zeinetan pertsona guztiek aktiboki parte hartu dezaketen plangintzan. Oda ez dute bakarrik zerbitzuren bat edo beste jasoko, baizik eta modu aktiboan plangintzan, zerbitzuaren plangintzan parte hartzen dute, adibidez, zahartzaroari dagokionez. Beraz, pertsonekin lan egiten ari gara, baina prozesu horren parte ere bagara. Orduan, begiratu behar dugu zer ikasi dugun, ibilbide honetan, eta nola aplikatu lezio edo ikasgai horiek mundu aldakor honetan. Badirelako noski oso biztanle zaurgarriak. Gaurko hizlariak beren esperientzia handiagatik hautatu ditugu. Hain zuzen ere, hiri lagunkoiagoak bihurtzeko lan horretan. Baina badira beste aditu batzuk, segurazki publikoan egongo direnak, eta noski kanpoan ere bai. Berez, esperientzia ugari daudelako oso interesgarriak, eta proiektuak ere ugari kalitate handikoak mundu osoan.
Hasiko naiz, esaten bi hizlarik huts egin digutela, Quebeceko gobernuaren ordezkaria ez da etorri. 2008an hasi ziren programa horrekin, baina zoritxarrez ezin etorri izan da, eta zahartzeari buruzko konbentzio nazionaleko ordezkaria ere ez da etorri. Gure lehen kongresua Dublinen egin genuen 2011an, Irlandako ordezkaria hemen dago, eta zorionak eman behar dizkiot, bertan hasi zelako gure ibilbide berezi hau, beraz eskerrik asko Irlandari. Bigarren batzarra 2013an egin zen Quebecen hain zuzen ere, eta ez genuen pentsatzen 15 urte geroago honelako mailan egongo ginenik ere. Baina garai hartan erabaki genuen 2 urtez behin egitea kongresu bat IFA delakoak, 2 urtez behin beraz egiten zuen kongresua edo batzarra 2 urtez behin. Publikoan dauden pertsona adinekoentzat, jakin behar duzue, 15 urte bete dituela gure sareak, baina askoz lehenago hasi zela. Gaur goizean, hemen egon bazarete, Alexek Copacabana aipatu du, eta Rioko auzo horretan edo distrito horretan, duela aspaldi egin zen ekintza bat, hasi ziren halako ikerketa batzuk egiten, gero gia bat, gero protokolo bat egin zen, Vancouverren, Kanadako osasun publikoko agentziak finantzatuta, horregatik eskerrak eman behar dizkiet, hemen ordezkariei egindako ahalegin guztiengatik. Eta nik uste dut hori gaur aipatu beharra dagoela. Bueno, zer egingo dugu osoko bilkura honetan? Hizlari bakoitzak 10 minutu inguru izango ditu, bere aurkezpena egiteko. Eta gero, galdera erantzunen txanda irekiko dugu bukaeran. Eta nahi genuke publikoak parte hartzea. Baina, galderarik ez baduzuen, nik badauzkat batzuk prestatuta, baina benetan nahi dugu zuen galderak jasotzea. Aukera bikaina delako. Benetan esperientzien berri eta ezagutzak trukatzeko, beraz, aprobetxatu ezazue aukera handi hau galderak egiteko. 1 minutu, ordu erdi inguru eukiko dugu galderetarako. Tira, hasi gaitezen Eba Salaberriarekin, Ela Salaberria Artano, ez dakit ondo esan ote dudan, espero dut baietz. Transfertility Office, and she's the one who coordinates. Donostia udaleko ordezkaria da. Berez, udaren planaren koordinatzailea da. Hain zuzen ere, Donostia hiri lagunkoia bihurtzeko planean. Bera, udalaren zeharkakotasun arduraduna da, eta gonbidatu nahiko nuke. Lehendabizikoa gaztelan izango da, bigarren hizlaria frantsesez. Arratsaldeon, bai, saiatuko naiz 10 minutu hauetan Donostia lagunkoiaren esperientzia partekatzen. Eta batez ere zer ikasi dugun partekatzen. Donostia lehen hiria izan zen
estatuan sare honetara batu zena, 2009-2010, beraz badira urte batzuk. Ni garaia hartan beste ardura batean nengoen, udalean, baina hemen badira lankide batzuk hasiera-hasieratik egon zirenak, eta beti entzun diet esaten, hasieran oso ondo ez zekitela, hiria sarean sartu zenean, zertarakin doazen, zehazki. Seguruenik, hasiera zelako, nazioarte mailako testu inguruan ere, inorketzekian oso ondo zer zen lagunko itasun hori, baina garaia hartan, diagnostiko bat egiteko helburu horrekin, 8 lan esparru identifikatzeko helburu horrekin, lagunkoitasunak ez du frogatzen zer egiten duen hiri batek, hiriak lan egiten zuten lehenago ere, baina halako egitura bat, sareak halako egitura bat eman zion, metodo bat ere bai eman zion gure lanari. Eta hasierako urte horietan, esango nuke, batez ere ikasi genuela zertarako balio zigun diagnostiko hori egiteak. Fundazio batek egin zuen, Matia Fundazioak, udalaz kanpoko fundazio batek egin zuen, gero udal arloak hasi ziren ikusten eta aztertzen nolako ekintzak burutu behar ziren, plan bat osatu zen, eta guretzat aukera on bat izan zen ikasteko, batez ere zertan laguntzen zigun eta zertan ez, sarean egoteak. Eta berela konturatu ginen, bete behar genuela, halako metodologia bat, baina zentzu bat ere aurkitu behar diogu hiriarentzat. Eta berez hori da metodologia bat eta pauta komun batzuk laguntzen dutenak, baina Donostia ez da Quebec, ez da Amurrio eta ez da Madril, gure ezaugarri bereziak ditugu. Alkateak dioen bezala, ondo ulertu behar dugu zein da gure testu ingurua eta horretik aplikatu ikasten duguna. Horren lehendabiziko ikasketa urte haietan, iritsi zen momentu bat non egitura hori pixkat korse bat bihurtu zitzaigun. Eta, hasi ginen pixka bat geure burua askatzen, eta geure buruari galdetzen zentzua aldu Donostian 8 esparru aipatzea, horietako askotan ibilbidean dia eginda daukagunean, eta gauzatzeko errepikatzea izango litzatekenean, mugikortasuna, adibidez, ibilbide luzea eginda gaude hor. Horren barrekiturak eta bat egin genuen eta erabaki genuen fokoa beste nonbait jartzea. Batez ere, hiriko agendan indartu behar ziren puntuetan. Ez, ibilbide bat jada bazeukaten puntuetan. Beraz, 8 ardatzetatik 4 pasatu ginen. Eta atzo uste dut ere aipatu zuela alkate batek, gure lurralde honetan zeharkako gauza asko dauzkagu, eta gure antolakundeak jada ezin du gehiago, batzea delako, eta jendeak ez duelako guztia ematen. Beraz, kontuetzen ekintza gehiago egitea baizik eta kanpora halako begirada bat eranztea. Zahartzea modu berezi batez ikusteko eta lan egiteko. Ordan 4 ardatz horiekin. Eta batez ere nolakoetan enfokatuz, halako helburu bat aurkitu dugu, zentzu bat aurkitu diogu, gure lanari, eta hiri lagunkoia evoluzionatu egin den zerbait da, orain eredu bat badugu, denok eraiki duguna, hirian
eragile asko daude lanean, elkarteak, fundazioak, unibertsitatea, hain zuzen ere, zahartzea ulertuz hiriaren eraldaketarako motore bezala. Disiplina desberdinak elkartuz eta zubiak eraikiz erakundeen eta komunitatearen artean. Adineko personen perfilen aniztasuna aktibo bat bezala ulertzen duena. Hitzak dirudite gauza hauek denak, baina kontzeptuak dira, halako norabide batera eramaten gaituztenak, berdin da hirigintzan nagoen, gizartek ekintzan edo auzokideen elkarte batean nagoen. Orain, badu talde eragile bat, bertan identifikatzen ditugu agendan ez dauden erronkak, horien inguruan hipotesi batzuk, zehazten ditugu, proiektu txiki batzuk bultzatzen ditugu, irtenbide posibleak aktibatu ahal izateko, horrela ikasi egiten dugu, ikasketa horietatik saiatzen gara gure logiketara eta gure dinamiketara txertatzen. Lan esparruak edo lan eta elkarlanak lortu behar ditugu, arlo desberdinen artean, adineko personei protagonismoa emanik, baita zaurgarritasun edo euskortasun egoeran daudenei ere, bideak aurkitu behar ditugu pertsona hauek ere beraien ekarpena egiterik izan dezaten, erronkak identifikatzeko orduan eta irten bideak aurkitzeko orduan ere. Horrek badu zerikusirik konfiantzarekin, errealitate ondo ulertzearekin, jendearen bila irtetearekin eta ez haien zain itxaroten egotearekin, edo lurraldearen puntu indartsuetatik lan egitearekin, batez ere puntu indartsuetatik lan espazioak ere zaindu behar dira eta eginez ikasi, bidean ikasi alegia. Atera dugun ikasbiderik handienetako bat errelatuaren garrantzia da. Zer esan nahi dut honekin? Segun zein hizkera erabiltzen dugun, zahartzeari buruz hitz egiten dugunean, adibidez, jendea leku desberdin batetik hurbiltzen gara. Guretzat zahartzea ez da arazo bat, errealitate bat baizik, adineko pertsonak aktibo bat dira, ez adinekoentzako hiri bat eraikitzeko, baizik eta guztientzat. Bizi luze edo longevitatea nola identifikatzen dugun ere garrantzitsua da, guk batez ere bizitza plenoari buruz hitz egiten dugu, aspirazioa bizitza plenoa izatea izango litzateke, eta hor zerikusi handia du dauka guzti horrek harremanekin, horregatik hiri lagunkoiak aitortuta dago sortzen ditugun proiektu guztietan harremanak garrantzi handia daukatelako. Erabiltzen dugun errelatoria esker, pertsona askok parte hartu nahi dute prozesuetan eta sortzen ditugun espazioetan, topa guneetan, adin guztietzako hiri bat eraiki nahi dugula, esaten dugu, eta errelatu horrek edo kontakizun horrek lagundu egiten du. Jendea hasten da pentsatzen nola parte hartu dezaket. Nik uste dut gizakiak izan da, erakargarriagoa dela parte hartzea zure ekarpena ongi etorria den leku batean, eta zure ekarpena onesten den leku batean, berdin da ekarpen hori txikia den edo handia, baina beti da baliotsua, eta
Horrek guztiak zerikusi handia du auzoetan egiten ditugun esperientziekin. Kanpoko terrazan ikusiko duzue, ikusiko duzue 200 bat adineko pertsona daudela, auzo askotatik etorritakoak, erakusteko arte egintzaren bitartez nola landu daitezken, lokarriak, harremanak eta zaintza. Auzoa eta hurbiltasuna da gure eskala, eta hor errazagoa da politikak aplikatzea lurraldean pertsonak daudelako, gure lankideak direnak, eta hor gizarte zerbitzuak daude, baina baita kultura ere, bukatu beharra daukat. Beraz horiek dira atera ditun ikasbideak, baina noski aitortu behar dugu tentsioak ere egoten direla. Izan ere, 15 urteko ibilbide batean, ibilbide horri eustea ez da erabat erraza. Eta epe luzeko prozesu hauek konplexuak dira. Oso modu artesauan egiten da lana, denbora behar da. Kostatzen da ikasbide horiek egituretara iristea. Memoria eta ezagutzaren transferentzia gehiago landu behar ditugu. Eta bukatzeko, ideia bat guretzat oso garrantzitsua dena. Zahartzearen esperientziak laguntzen digu hiria hobeto pentsatzen. Denontzat hobea den hiri bat, eta hiri lagunkoien sarean parte hartzeak lagundu digu erronka global batekin ikasten eta ikasbide asko lortzen ere bai, eta guztientzako hiri bat egiten. Eskerrik asko. Gure hurrengo hizlaria. Frantsesez mintzatuko da. Pierre-Olivier Lefebvre da. Frantziatik dator. eta 2012tik parte hartzen dute hiri lagunkoien sarean. Pierre-Olivier sarearen arduraduna da Frantzian. Elkarte bat dago guztiaren oinarrian eta ez gobernu bat. Berak kontatuko digu hori dena. Mesedez eskatu nuke 10 minutuetara mugatzea. Gero debaterako denbora eduki ahal izateko.
Entzuten diazuen, bai. Pixka bat itxoin behar dugu. Teknologia arazoak ditugu. Susanak esan duen bezala, Dublinen elkar ezagutu genuen, 2011an, ni Dijonen, nenbilen lanean, hiri lagunkoien programan, beraz, datorren urtean, adinez nagusi bihurtuko naiz. Hasieratik ezagutu genuen elkar, horregatik nire agurrea eta ohorea nire eskertzarekin batera, Susani. Baitare nire agurra, zareko kide diren nire guztiei, bai Frantzian, bai Belgikan, gurekin aspalditik ari dirata lanean. 2011an 3 ginen, eta orain 400 gara Frantzian bertan, eta hori nik uste dut garrantzitsua dela. Baina, Susanak esan duen bezala, gure jarduteko modua legearen arabera aldatu egin da. Normalean politikariak eta programa hau bultzatzen dutenak, baina guk 2012an sortu genuen sare hau. Jean-Pierre Berriot izan zen Dijonen hartu gintuena, gonbidatu gintuen hiri horretara. Kongresu bat antolatu zuten adinekoen eskubidei buruz, eta bertan jarri genituen estrategia honen oinarriak. Geroztik zer egin dugu, lankidetzazko ekinbide bat jarri dugu martxan, eta hori esatea arrazagoa da egitea baino, baina batez ere nahi dugu behar da ikuspegi sanitario hutsetik pasatzea beste ikuspegi batzuetara. Batez ere zerbitzu publikoen ikuspegia azpimarratuz, adinekoek esan dezaten hiri honetan bizitzea zoragarria da. Batzutan ahaztu egiten zaigu, hori eguneroko bizitzan. Bestalde, elkarlana ere oso garrantzitsua da. Horrek esan nahi du, ahalik eta eragile gehienak inplikatu behar direla. Kontsumitzaile hutsak izan ez daitezen, esaten bada, hiri lagunkoi bat zaretela eta hau egiten duzuela, eta hori ikuspegi individual bat da, baina nik uste dut guztien artean erantzunkizuna ere kolektiboa dela. Biztanleak izan, profesionalak izan edo politikariak. Horrela, hainbat politika publiko jarri dira martxan adineko pertsonetan zentratuta. Hauen inguruan beraz, hainbat eragile ere baditugu. Baina, halako momentu batera arte kontsumitzailetzat bakarrik hartzen ziren adinekoak. Kontuan izan gabe ez da erronka demografikoa ere, ez ginen konturatzen politikek aldatu behar zutela eta orain pantailan daukazuen eskema honetara iritsi. Hori guztia posible izan da, nazioarteko programari esker, bizi kalitatean lan eginez, adinekoen aitortza lortuz, beraiek ere parte hartze aktiboa izan dezaten zilegitasun guztiarekin, eta noski adituen lankidetza teknikoarekin. Horrela, adinekoek erabateko eskubidea daukate
erronka guztietan lan egiteko. Ikusi dezagun hemen lagunkoitasunaren estrategiaren gurpil famatua, hemen badira termino batzuk evoluzionatu direnak, hemen ikuspegi komunitarioa hitz egin dute, gure kasuan 2009 eta 2010 lehendabiziko urteetan Vancouverreko protokoloa lantzen egonean, hiri askotatik deitzen ziguten jakiteko zer esan nahi du horrek denak handik 2 urtera ikasleekin egin genuen lan bat, tematika guztiak definitu genitu Vancouverreko protokoloa Frantziara egokitzeko. Hitzak ez daitezen aitzakia bat izan aurrera ez jarraitzeko. Nik uste dut zilegitasuna eman behar diogula politika publikoari. Gauza asko egiten dira, diagnostikoak egiten direnean, lurraldei buruz, ikusi dugu, adibidez, politiken 30 jada existitzen zela, baina zergatik ikusi harritasun gehiago, zergatik eskatu egiten ari den zerbait. Behar bada, biztanlek beste era batera espero dutelako egitea, edo beste leku batean, edo adibidez, 60 urtetik gorako personen kasuan. Nik 63 urte ditut, ez nago jubilatuta, baina 60tik gorakoen arazoak ulertzen ditut, nire arazoak ere badirelako. Eta askotan biztanleek pentsatzen dute lurraldeak beraiengatik pentsatzen dutela, baina ez beraiekin batera. Beste puntu garrantzitsu bat da funtzionatzen duenarekin gelditzea eta ez desanimatzea funtzionatzen ez duenarekin. Esperimentuzko fasetatik aruntzago joan behar da. Batzuk zerotik edo hutsetik hasi gara, baina beti ere badaukagunarekin kontatu behar dugu. Badaude hainbat eragile lanean eta hoiekin lan egin behar dugu. Hoietako batzuk ikuspegi horretatik eta animatu behar ditugu gehiago parte har dezaten kultura kolektibo horretan begiradak aldatzeko. Adinkeriaren eta bestalkeraren kontrako borroka ere hortxe sartzen da, baina horretarako kapital komun bat behar dugu. Horretarako hainbat gai jorratu ditugu. Artikuluak, adituak, programa nazionalak landu dira eta esperientzia lokal positiboak ere erakusteko edozein lekutan egin daitezkele hainbatetan bat gauza. Gero batzen gaituzten gaiak identifikatu behar ditugu, ikusi zer den positiboa, zer den negatiboa, eta konfiantza osoarekin hitz egin ahal izatea negatiboak diren gauzekin, horrela ez dugu bakarrik esan behar zerk funtzionatzen duen, baita zerk ez duen funtzionatzen. Tresna hauek laguntzen digute ikusgarriagoak izaten, lobin lanak egiten, eta elkarlan publiko-pribatua ere behar da. Minutu gutxi batzuk gelditzen zaizkit. Gero parte hartzeko kit batzuk ere badauzkagu, parte hartzea bultzatzeko, hori da gure sarearen paper nagusia. Nola borrokatu adinkeriaren kontra, hainbat material prestatu ditugu, jakiteko adinekoek nola deituak izatea nahi duten, ez dadin egon parte hartza eragozten duten hitzak. Gero label edo etiketa batzuk ere sortu ditugu,
komunitateari laguntzeko, beti ere esperientzian oinarrituta. Gobernantzari buruz hitz egin da, parte hartzeari buruz, ekintza planei buruz hitz egin da, baina beti ere lan egin behar da frogatzeko eraginkortasuna lortu behar dugula eta nahi dugula, horretarako tresna batzuk dauzkagu, labelak edo etiketak adibidez, Nantesko hiria ere hemen ordezkatuta dago, eta gure bazkideak dira, bazkidekin lan egiten dugu, gobernuz kanpoko erakunde batak gara, eta ministerioekin lan egiten dugu, baina baita ere gizarte segurantzarekin eta beste eragile batzuekin. Baita prentsarekin, ekonomiarekin, eta horri esker hainbat ordezkarirekin hitz egin dezakegu gizarteko zahartzeari buruz. Adibidez, alor berezi batzuetan, garraiolarien kasuan adibidez, bereekin hitz egiten dugunean, hainbat programa egin ditzakegu. Barometroa aipatuko dut azkenik, gure estanean daukazue, frantsesez eta gaztelaniaz, ingelesez ere badago. Barometro hau erreminta bat da, ebaluatzeko funts nazional batzuk erabiltzen dira, hiriei laguntzeko, eta hitzak ez daitezen airean galdu, eta beti ere Bankuberreko protokoloarekin bat egin da. Eta Frantziako esperientzian oinarrituta, eskerrik. Merci beaucoup, Pierre-Olivier. Franchement, effectivement, je suis étonnée. Eskerrik asko, François, 10 minutuetara mugatu zara. Orain gurekin egongo dena Singapurreko Osasun Ministerioko ordezkaria da, Tan Zhi-Shu. Arratsaldeon, ondo entzuten diazue, bai. Tan Zhi, naiz. Singapurreko zahartzearen plangintzarako bulegotik nator, eta hortan zentratuko naiz. Hau da, zer ikasi dugun, gure maila nazionalean, hainbat erakunde da zaudete hemen, eta zer ikasi dugun kontatu nahi nizueke. Baina lehenago testu inguru pixka bat eman nahiko nizueke. Gure biztanleria oso zahartuta dago, demografia beti erronka bat bezala ikusten dugu. Gure kasuan, gure testu ingurua da zuzen ere. Aldaketa demografikoa gertatzen ari da, Singapurren jende asko bizi da, dentsitate handia dago, 750 kilometro besterik ez ditu, baina 4 milioi biztanle beraz dentsitate ikaragarria daukagu. Singapurreko biztanleen 70%, etxe bizitza publikoetan bizi dira. Hemen dituzue, irudi batzuk, Singapur nolakoa den, ikusi ahal izateko. Hemen dituzue, kopuru batzuk, 4 biztanletatik batek 75 urtetik gora ditu, adinekoen 10% bakarrik bizi da, eta gero eta behar handiagoak dituen kolektibo bat da. Pertsona nagusien 10%tik gorak desgaitasunen bat dauka. 5 hamarkada baino gehiago, daramatzagu joera honekin, joera demografiko honekin. Horrela, 1982an, gure lehendabiziko batzorde bat osatu genuen adinekoen arazoak lantzeko. 2015an
ekintza plan bat garatu genuen zahartze onari begira. Aurrera jarraitu dugu eta adinekoen lan handia eginda gaude. Hain zuzen ere, ahaldundu nahi ditugulako adineko pertsonak, eta horretarako ekintza plan bat eguneratu dugu 2023an hain zuzen ere. Ministeritza arteko batzorde bat ere badaukagu, gai honi buruzko lan guztiak koordinatzeko, ni ministeriokoa naiz, hobeto esan da osasun ministeriokoa, eta ikuspegi holistiko bat daukagu, edo zeharkako bat esan dezakegu, hainbat eragilerekin lan egiten dugu, hainbat gai jorratzeko, haien artean etxe bizitza adibidez. Ikusi dugu, ibilbidea, denboran zehar. Gure azkenengo ekinbidea, ondo zahartzeko ekinbide bat da, bakartasun soziala hobetu nahi dugu. Hainbat ministerio ari dira elkarlanean, helburu horrekin. Datorren hamarkadan 3.500 milioi bideratuko dira adinekoen egoera hobetzeko eta haien parte hartzea sustatzeko. Nahi dugu adinekoek borondatezko lana izatea, beste adineko batzuei laguntzeko, adibidez, etxetatik irteteko eta horrela hainbat jarduera egin ditzakete. Animatu egiten ditugu horretarako, hain zuzen ere laguntza ematen diegu, beharrak dauzkaten adinekoei, zaintza behar bereziak dauzkatenen kasuan adibidez, hau lehenago aipatu da, beraz ez dut hemen gehiago zehaztuko. Orain, goazen ikustera zer ikasi dugun Singapurran hiri lagunkoia izateko. Adinekoekin lagunkoi bihurtzen joan garen neurrian, zer ikasi dugun? Ez nator bakarrik ikasi duguna erakastera, baina baita zuen gandik ikastera ere. Lehendabiziko ikasbidea bat dugu finantziak eta praktika komunitateak, gidak dauzkagu, nolabait palanka asko dauzkagu, maila nazionalean hainbat ekinbide bultzatzeko. Baina aplikazio mailan gauza praktikoak ipini behar dira martxan. Finantzaketan badugu, baliabideak ditugu, arreta zerbitzuak ere baditugu, maila nazionalean, baina zerbitzu horien prestazioa oraindik zatikatuta dago, eta hori hobetu beharra daukagu. Pixka simplifikatu beharko genuke daukagun sistema, eta egiten ditugun esku hartze guztiak edo interbentzio guztiak. Bestalde, etxe bizitza modelo desberdinak ere behar ditugu, komunitate gehiago bultzatu, adineko desberdinak elkarrekin bizitzeko, baina Singapurren espazio askorik ez daukagu, horregatik dauden auzoak egokitu behar ditugu adinekoentzat, haien beharretara egokitzeko. Jarduera sozialak, zaintzak, eta bar kontuan hartuz. Eta hori guztia noski oinez ibili daiteken distantzia baten barruan. Bigarren ikasbidea, zuekin partekatu nahiko nukena, hauxe da. Argitasuna behar dugula. Gauzak argi eduki behar ditugu, epe luzera begira ere bai. Horrela, egiten ditugun ahalegin guztiak iraunkorragoak izango dira. Egin ditugu ikerketa piloto batzuk, eta ekinbide horien
Horietan zer funtzionatzen duen eta zer ez neurtzen dugu dauzkagun programen funtzionamendua neurtzeko. Gero gauzak aurretiaz planifikatu beharra dago baita ere. Behar bada markada batzuk aurretiaz zergatik. Kontuan izan behar direlako noskia onartzen diren aurrekontuak eta aurrekontu horien denborak, nahi dugu horiek denbora luzerakoak izatea, baina baita egonkortasun politikoa ere behar dugu. Hirugarren ikasbidea zein da? Alegina denon artean egin behar dugu. Hau da, gizarte osoak lagundu behar dugu, benetan hiri lagunkoia izan nahi badugu adineko pertsonekin. Eta horretarako nik uste dut mentalitatea aldatu behar dugula, pertsona guztien mentalitatea. Hau da, nola ikusten diren adinekoak, ez ikusi gainbeheran dauden pertsonak balira bezala, baizik eta aktibo bat izaten jarraitu ezaketen pertsonak bezala. Eta antolatzen diren kanpainak maila nazionalera eskalatu behar dugu, adineko pertsonak mobilizatuz, komunitatean parte hartu dezaten, ikuspegi zabal batekin, eta noski adineko pertsonak sartu antolatzen diren ekinbidetan, adibidez enplegu mailan, aukerak eman, maila horretan ere. Hauek dira, atera ditugun ikasbideak oso azkar, noski 10 minutu besterik ez dudalako, beraz eskerrik asko eman dira zuen aukeragatik eta zuengandik ere asko ikasi nahiko nuken. Oso ondo denborarekin, eskerrik asko. Bai, orain Irlandara joango gara, Emer Coveney eukiko dugu. Berak udal bateko erakunde batean lan egiten du, Age Friendly Ireland izeneko talde batean. Arratsaldeon. Gauzatxo batzuk eman nahiko nizkizueke Age Friendly Ireland programa honi buruz, zer funtzionatu duen eta gauzak nola dauden Irlandan. Susanek esan bezala, udalak dira estrategia hauek lideratzen dituztenak. Erakunde arteko programa bat daukagu, osasun mundu erakundeak aipatzen dituen 8 esparruetan. Irlanda izan zen, sare global honetara sartu ziren lehen herrietako bat, eta badaukagu bulego bat, 31 udalek garatzen dituzten programei laguntzeko. Beraz ikuspegi nazional bat badugu, guretzat oso garrantzitsua da eta oso ondo funtzionatzen du. Hain zuzen ere, uste dugu udal maila dela mailarik egokiena estrategia hauek lideratzeko. Udal gobernuak benetan oso garrantzitsuak dira, politika hauetarako, herrialde osoa estaltzen dugu eta harreman handia daukagu udal erakunde guztiekin, bulego nazional bat daukagu, horiei guztiei laguntzeko, prestakuntza eskaintzen dugu, aholkularitza ere ematen dugu, saiatzen dugu, saiatzen gara alik eta laguntzarik handiena ematen, noski. Hau da, gure programaren egitura, eredu koherente xamarra iruditzen zaigu, udal mailan lan egiten da, beti ere modu berdintsuan, udaletxe guztietan, herrietako eta hirietako eragile desberdinekin lan egiten dugu, baina badugu lantalde bat baita ere adinekoen parte hartzea daukana,
eta estrategien aplikazioa kontrolatzen duena. Udal mailan ere aholkularitza teknikoa ere eskaintzen dugu. Adinekoen kontseilu edo batzar bat badaukagu, oso ondo funtzionatzen duena. Batzorde eragile bat dauka, 20 pertsonek osatzen dutena. Udaletatik hurbil lan egiten dute, 7.000 kide daukagu, maila nazionalean, gero eta gehiago, dira urtez urte. Eta horrela, pentsatzen dugu, benetako representazio bat lortzen dugula. Hemen ikusi dezakegu nolako lorpen nagusiak izan ditugun, gure programa nagusi honetan. Adinekoen ahotsa txertatu dugu, plan eta zerbitzu desberdinetan. Parte hartzeko aukera asko ematen ditugu, hainbat ekinbide bultzatzen ditugu, zaintzari dagokionez, belaunaldi arteko ekintzak, aholkularitza ere ematen dugu. Hau da gure programa teknikoa. Adinekoek parte hartzen dute, hainbat proiektutan, gida bat ere egin dugu, plangintza proiektuak garatu ditugu, finantzak eta iturrietan ere laguntzen dugu, eta eraikinetarako zahargarritasunean ere laguntza ematen dugu. Hauek dira batez ere azpimarratuko nituzken elementuak. Lan egiten dituen esparruak, etxebizitza, garraioa eta abar dira, hemen ere aipatu dira. Etxebizitzen kasuan hemen duzue argazki honetan proiektu bat egin duguna. Komunikazio mailan dauzkagun lorpenak hemen daude. Adinkeraren kontra borrokatu gara. Adinekoek egin dezaketen eta egiten duten ekarpenetan zentratu gara. Adinekoen enbaxadoreak dauzkagu. Haien ahotsa hartzen dugu kontuan, eta komunikabideetan ere txertatzen dugu. Badugu adinekoen kontseilu nazional bat, badugu programa bat, koordinazio eta laguntza ematen duena, 54 koordinatzaileen talde bat daukagu, 1000 bisita egiten dituena etxez etxe hilabetero, etxeak egokitzeko laguntzak ematen dira, baita laguntza ematen zaie osasun mailan, komunitate mailan, energia mailan, finantza mailan edo teknologia asistentzialen mailan. Demanda handia daukan zerbitzua da, eta adinekoek oso ondo baloratzen dutena. Gure finantzaketa ministerioetatik dator nagusiki. Osasun ministerioa da horietako bat, noski, eta ikasbiderik garrantzitsuenak hemen dauzkagu. Pentsatzen dugu, udalek eduki behar dutela lidergoa. Bestalde, badakigu, hiritarren egiturek hainbat ahotsa ordezkatzen dituztela. Pertsona guztiak izan behar dira kontuan, lankidetza publiko-pribatua bultzatzen da, laguntza politikoa ere ematen dugu, adinekoentzako ministerio bat daukagu,
hiri lagunkoien mugimenduaren ikuspegiak txartatu ditugu gure politika guztietan, maila nazionalean eta udal mailan, etengabeko garapenean dagoen zerbait dago, eta bai maila makroan eta mikroan jarraitu nahi dugu politikak oinarritzen daukagun esperientzien adinekoen egoera hobetzeko helburuz. Proiektu hau txiki asko dauzkagu baita ere maila lokalean garatzen direnak, eta esan bezala badaukagu ministerio bat ere adinekoentzat. Etxe bizitza ministerioarekin ere lan egiten duen, lankidetzan laster plan berri bat egingo dugu, etxe bizitza ere kontuan hartuz, adinekoentzat. Beraz ikusten dugu konpromiso maila handia dagoela, maila nazionalean adinekoei laguntzeko. Batez ere epe luzeko zaintzetan lan egin dugu, gure egitura guztiak egokitu ditugu. Etorkizunera begira zer, gure programa nazionalak jarraitzen du aurrera, zabaltzen. Orain, inbertsio handia egina dugu, programa asko garatzen ditugu. Beraz, udal agintariek balebide asko dauzkate eskura, eta konpromiso argia daukagu beraz. Datuen bilketa hobetzen ari gara, horretarako ikerketa alor bat daukagu, unibertsitatearen laguntza ere bai. Teknologia asistentzialerako programa bat garatzen ari gara edo pentsatzen ari gara. Etxeko laguntzarako ere programak planifikatzen ari gara. Gauza asko ikasten jarraitzen dugu. Hemen adibide bat ikusi dezakegu. Emakume bat, beti motorzalea izan dena, erresidentzia batera sartu zenean, motorrekin kontaktua galdu zuen, baina hemen bisita bat egin zioten motorzale batzuek, eta ilusio handia egin zion. Edo beste pertsona batekin, adibidez aldiketa egin zen esperientzia bat. Adibide txiki batzuk besterik ez dira, baina proiektu piloto batzuk dira, gero eskalatu nahiko genituzkeenak. Lankidetzak garatu, epe luzera begira, eta hori da dena, eskerrik asko. Eskerrik asko, Emer, eta orain, azken hizlaria edukiko dugu, Patricia Morch. Osasuneko antolakuntza panamerikanoan lan egiten du. Guk dauzkagun programei buruz, itzengo dizuet. Ameriketan dauzkagun programak erakutsi nahi dizkizuet. Nik eskualde oso bati buruz hitz egingo dut. Izan ere, osasunaren antolakunde panamerikanoa zer den esan nahi dizuet. Halako osasunaren mundu erakunde bat bezalakoak gara, baina maila panamerikanoan. 35 estatu kiderekin lan egiten dugu, hainbat elkarterekin ere bai, bizi kalitatea sustatzeko eta
pertsona guztientzako zerbitzu hobeak bermatzeko. Noski gure eskualdea oso anitza da, Ipar Amerika, Hego Amerika, Erdiko Amerika, eta beraz dibertsitate handia dago eta osasun arazo garrantzitsuak ere bai. Dibertsitate handia eta arazo asko dauzkagu beste leku askotan bezala. Badaude gaixotasun infekziosoak, oztopoak egoten dira batzuetan, osasun laguntza lortzeko, arrakala digitalak ere badaude, bestelako arrakalak ere bai, berdintasunik eza, eta gero mega joerak deitu ditzakegunak, horietako bat zahartzea bera da, biztanleriaren zahartzea. Kontuan hartu behar dena, baina ez hori bakarrik. Beste erronka batzuekin lotuta ere badatorrelako. Lankidetza teknikoa hitz egiten dugunean, esan beharra dago, gure kide diren 35 kideetatik 28 dauzkagula bulegoak maila lokalean, tokian bertan lan egiten dutenek hobeto ezagutzen dituztelako bertan bizi direnen beharrak. Kontuan izan behar da, desberdintasun handiak daudela herrialde batetik bestera eta baita udalerri batetik bestera. Baina mega joera horiek ere badauzkagu eta kontuan izan behar ditugu. Beraz, adinekoekin lagunkoia izateko estrategia oso egokia iruditzen zaigu gure eskualdean dauzkagun erronkei heltzeko. Uzten digulako lehentasunak ipintzen, gauza asko gertatzen direlako aldi berean eta horregatik lehentasunak edukitzea garrantzitsua da guretzat. Honela jakin dezakegu zer den beharrezkoagoa momentu honetan. Baina baita ere, etorkizunari begira plangintzak prestatzen. Geure burua egokitzen ikasteko, etorkizun berri horri begira. Maila lokaleko ekintzak behar ditugu, eta behetik gorako ikuspegia nahi dugu. Komunitateei eta adinekoei parte hartzeko aukerak emanez prozesu guztietan. Eta horretarako sektoren arteko lankidetza beharrezkoa da. Erantzun eraginkorrak eman ahal izateko. Pandemia garaian egin genuen argitalpen bat daukazue pantailan, hemen azaltzen dugu komunitate batzuk erantzun hobeak ematen zituztela adinekoen erronken aurrean. Komunitate batzuek hobetu egiten zuten. Eta hori zergatik, jada mapatuta zeuzkatelako adineko pertsona horien beharrak bazakiten non zeuden eta voluntarioak lortzeko gaitasuna ere bazuten. Horrela, laguntzak hobeak eman ahal izan zieten pandemia garaian adineko pertsonai. Argitalpen hau benetan interesgarria da. Amerikako kontinentean hiri lagunkoien sarearen erdia edo osatzen dugu. 1000 kide dauzkagu 18 herrialdetan, eta 8 afiliatu ere badauzkagu. Sare globala asko hazi da, pandemia garaian ere asko hazi zen, komunitate askotan animatu ziren, adinekoi parte hartzen uztera, baina esan bezala, gure kontinentea oso dibertsoa da, Estatu Batuetan hiri asko daude, adibidez,
baina baita Txilen ere. Berez, Hego Amerikan Txile da bazkide kopururik handiena daukana, baina Brasilen ere konpromiso handia dago. Eta Brasilen parte hartzeak asko handitu da, baita Mexikoan ere. Duela 2 urte, Karibeko lehen uharteak ere batu ziren, eta horrek erakusten du programa oso erraz egokitu daitekeela testu inguru desberdinetara, Susanak lehenago esan duen bezala. Oso egokitzeko modukoa da, oso malgua da, eta aukera hori aprobetxatu behar dugu, hain zuzen ere, gai delako testu inguru desberdinetara egokitzeko. Askotan komunitate batek esaten digu, baina ez daukagu baliabiderik, ordan guk esaten digu. Ikus dezagun zer daukagun eta zer egin dezakegun daukagun egin. Nork parte hartu dezake, nor izan daiteken bazkiderik egokiena. Eta beti egoten dira posibilitateak. Hemen daukagu San Pauloko hiriaren adibide bat, behan stand bat daukate, munduko biztanleari handienetako bat daukate, komunitate indigeno handia daukate, eta komunitate horiek denak sartuta daude sare global berberean. Ordan egokitzeko gaitasun hori, malgutasun hori oso garrantzitsua da. Gomendioak eman ditzakegu, aholkuak, baina 55 estatu kide dauzkagu, nazioarteko komunitate bat da, eta beti zaila izaten da hor egotea. Beraz, programa afiliatuak badauzkagu oso garrantzitsuak. Hamaika programa nazional eta subnazional ditugu. Oso programa desberdinak dira, modu desberdinan lan egiten dute, eta horrek azpimarratzen du programa hau oso malgua dela. Hemen daukagu adibidez Paraná, hemen kongresu honetan ordezkatuta dago, Brasilgo gobernua ere bai, bihar parte hartuko du osoko bilkura batean, Nueva León, Mexikokoa ere badugu, kongresuan ere bai. Palapan ere baukagu, Mexikokoa. Beraz, interesgarria da ikustea programa hauek nola egokitzen diren. Oso azkar, ez zaidalako denbora gehiagirik geratzen. Pajon egiten dugun beste zerbait, gaitasunak garatzea, material asko dauzkagu, eskuragarri, gure historioak kontatzeko, komunitateetan zer egiten ari den erakusteko. Dokumentu ofizialak gaztelanera eta portugesera ere itzultzen ditugu. Hemen dauzkagu dokumentuetako batzuk, hemen dokumentu guztiak web orrian daude eskuragarri. Eta azken diapositibara nator. Horren programaren erdian gaude. Eta programaren emaitzak Nazio Batuen Batzar Nagusiaren aurrean aurkeztuko dugu. Eta neurtzen ditugun 10 adierazleetatik gehien igo dena, 133, izan da komunitate lagunkoien kopurua, eta hori oso berri ona da. Hemen daukazue gure QR-a eta gure web horria. Eskerrik asko zuen arretagatik. Ikusi dugu ze gogorra den, egiten duzuen guztiaren aurkezpena 10 minututan bakarrik egitea bakit oso zaila dela, barkatu, baina bueno, lortu duzu eta txalo handi bat. Ikus dezakegu ze
dibertsua den zean hitza den programa baita ere. Aurkezpen bakoitza desberdina izan da, hizkuntza desberdinak eduki ditu, entzun ditugu. Beraz orain zuen txanda da, galderak egiteko. Aukera handia daukazue, edo iruzkinak egiteko zuen gandik ere ikasten dugulako, noski, edo gaizki egindakoetatik ere ikasten da. Adibidez, galdera bat hori izan daiteke, zein den egin duzuen akatsik handiena? Kosta Rikatik, voluntariotzari buruz gehiago jakin nahiko nuke, Singapurren kasuan batez ere Costa Rican pentsatzen dugu hiriei laguntzarik handiena emateko moduko aukera bat izan litekeela. Batez ere irakasle jubilatuen kasuan asko interesatu zaizuen esperientzia eta pixkat gehiago jakin nahiko nuke. Eskerrik asko. Oraindik gure voluntariotza programak garatzen ari gara eta horregatik ez daukat erantzun argi bat. Baina saiatu ditugun gauza batzuk kontatu ahalko izkizuet. Voluntariotza programak garatzeko lan handia egin dugu. ONG askorekin lan egin dugu, beraien programak garatu ditzaten, adinekoen voluntariotza bultzatzeko, eta gaur egungo programak egokitzeko hain zuzen ere lagunkoiagoak izan daitezen, pertsona nagusiek behar desberdinak dituzte, ordutegi posible desberdinak. Orain prestakuntza ere ematen hasita gaude adinekoentzat. Badudelako pertsona adineko asko behar bada voluntariotza egin nahi dutenak, baina ez direnak sentitzen oso seguru behar bada beren buruarekin. Horretarako, badaukagu prestakuntza programa berezi bat adinekoentzat. Pertsona hauek parte hartzera animatzeko. Adibidez, baten batek esan dezake, nik gitarra jotzen badakit, baina ez klaseak eman nahiko nituzke, baina ez dakit klaseak nola eman. Era horretako laguntza ematen diegu, baina esan bezala oraindik garatzen ari gara eta ikasten ari gara. Bueno, pixka bat erantzuna osatzeko, badira bi gauza garrantzitsu. Batetik, bizitza sozialan konprometituta dauden voluntarioen kasuan, haiekin kontatu behar dugu. Egiten dituzten ekarpenak ez direlako profesionalak emate dituztenak. Gehiago egin behar dugu adinekoak konbentzitzeko parte hartu ezaten. Gure estrategia globalean Frantzian, halako embajadore batzuk ipini ditugu, martxan. Badirelako implikatuta ez dauden pertsona batzuk, eta behar bada horiek bali dute pertsona horiek irakusteko biranik hor egin dut, eta hor nabil, eta beraz zuere animatu zaitezke voluntariotza lanak egiten. Baina gizartean implikazioa ere garrantzitsua da. Ez dadin izan batzuek hasitako ekinbide huts bat izan dadin eta besteak bakarrik ikusle izan daitezen. Claudia Müller naiz, Alemaniako Giza Eskubideen Institutuan lan egiten dut eta galdera bat daukat Irlandako kidearentzat. Zein argudio erabili zenuten mundu guztian konbentzitzeko elkarrekin lan egitera? Eta batez ere gobernuaren finantzaketa lortzeko. Zein argudio erabili zenuten? Nik uste dut hori oso interesgarri izan daitekela eragile askorentzat. Batez ere sistema federal batean argudio on bat behar duzulako gobernua konbentzitzeko. Zein izan zen zuen kasuan?
Bueno, batez ere, esango nuke, udal mailan lan egiten duten eragileekin lan egiten dugulako. Hasieran finantzak eta handi xamarra lortu genuen, talde filantropiko baten eskutik, baina hori bukatu zenean, beste finantzia iturri batzuk bilatu behar izan genituen, eta orduan bai, gobernuaren gana, jo genuen. Lehenago esan dut, alako pertsonalitate indartsu bat behar dela, gure kasuan izan da, emakume zoragarri bat da, gure txapelduna da, berak hitz egiten du gobernuetako departamentu desberdinekin. Ni lanean hasi nintzenean, 4 pertsona besterik ziren ari lanean programa honetan, orain gehiago dago, gogo handia dago lan egiteko programa honetan, eta komunitate sektore guztietatik laguntza lortzen dugu, enpresetatik, voluntarioen sektoretik, mundu guztiak nahi du Irlanda osoa lagunkoiagoa izan dadin pertsona nagusiekin. Beste bi galdera hor badaude, mesedez, zutitu. Baina mikrofonoa erabili, mesedez. Barkatu mikrori gabe ezin da itzulpena egin. Bai, mikrofonoa behar da, itzulpena egin ahal izateko. Bueno, azteko izlari guztiei eskerrak eman nahiko nizkieke. Pena sentitzen dut Afrikak ez dolako parte hartu. Azteko, bueno, egia da, gure biztanleria relatiboki gaztea dela, baina Pierre Olivieri galdetu nahiko nioke zerbait. Elkarte frankofonoan Afrikak zer parte hartze eduki beharko luke, noski Europan dauden arazoak guregana ere iritsiko dira, horregatik zerbait egin nahi dugu hori gertatu baino lehen. Afrikako zen lekutaz galdera da Afrikak zer nolako papera eduki beharko lukeen, hori Pierre egindako galdera da. Zer egin dezakeen zure sareak edo gure sareak Afrikarako esperientzia gutxi daukatalako eta biztanleria gazte xamarra daukatalako. Bai, eskerrik asko, galderagatik. Ez dakit oso ondo zer egin daiteken Afrikan, ni ez naiz Afrikan bizi noski, baina gure programa honetan nahi dugu Afrikako herrialde frankofonoek eduki dezaten estrategia bat. Proiektu honi ekiteko eta herrialde hauek ere gure sarera batu daitezen. Lanen handia egin beharko da, estrategia nazional bat egin behar delako gai hauek jorratzeko eta leginak ez barreiatzeko. Sare frankofonoa izanik, gobernu mailetatik udal mailetara iritsi behar dugu, baina ondo jakin behar da maila bakoitzak zer nolako lana egin behar duen. Lan handia geratzen zaigu egiteko, eta ikusi beharko dugu egin duguna nola erabili eta nola egokitu zuen herrialdeetarak. Hori egin beharko delako, egunen batean noski. Bai, jakina, hori Afrikan bertan garatu beharko den zerbait da. Programa guztiak egokitu behar direlako, testu inguru desberdinetara, tokian tokiko errealitateetara noski.
eta transferentzia hori bakarrik egin daiteke errealitate bakoitzera ondo egokitzen baldin bada. Osasunaren mundu erakundearen izenean hitz egin nahiko nuke. Afrikako bulegoko gure lankidea etortzekoa zen, baina zoritxarrez ezin izan da etorri. Dena da, bere kontaktua emango dizugu, nahi baduzu. Nik badukat homologo bat Afrikan, nik neuk egiten dudana, han Afrikan egiten duena. Eta berarekin harremanetan jarri zaitezke. Ezagutzaren transferentzia hori egin ahal izateko. Eskerrik asko. Juan Luis Ramírez, Txilekoa, voluntario seniorra naiz. Galdera da, zergatik da garrantzitsua alor publikoaren eta pribatuaren arteko lankidetza hiri lagunkeiei jasangarritasuna emateko eta ez egoteko beti gobernuaren menpe. Nire aurkezpenean ez nuen denbora nahikorik izan, nik hemen neuzkan pertsona guztiak, baina ezin izan nuen ikusi oso azkar joan dalako. Costa Rican ere bihar jasoko dute afiliatuen agiria, eta Juan Txileko ordezkari zibila da. Juan oso lan interesgarria egiten ari da adineko voluntarioekin, adinekoekin lagunkoia den programa bat garatzeko. Hiri lagunkoien programa guztiekin eta guztientzat egindako programa bat da. Zenbat eta partaide gehiago eduki, indartsuagoa izango da programa hau. Lehenago, ikusi dugu, sektore asko daudela ordezkatuta eta horregatik beharrezkoa da guztiek batera lan egitea, lankidetzan. Beti ere adineko pertsonak involucratuz. Gaur asko hitz egiten da senior ekonomiari buruz eta hori aukera horiek aprobetxatu behar ditugu. Horregatik sektore pribatua involukratu behar da. Ekintza asko marko horretan egin daitezkeelako. Baina gainera sektore pribatuaren diru laguntza ere jaso daitekelako. Eskerrik asko, Susan, John Beat, Kolumbiako Unibertsitatekoa. Zoragarria da egindako lan guztia eta lortu dituzuen lorpen guztiak. Patriziak esan duen zerbait azpimarratu nahiko nuke COVID-en pandemiarekin gertatu zena. Kontua da, azpiegitura global bat daukagula, hor dago, erabili daiteke, ekinbide guztietarako, pandemiei erantzuteko, hondamendiei erantzuteko, edo ekinbide globalak bultzatzeko, bakartzaren kontra, borrokatzeko, edo jarduera fisikoa bultzatzeko, adibidez. Nik galdetuko niek izlari zer behar dugun gaitasun handiagoa lortu alizateko. Eskerrik asko, John, galderagatik, oso galdera ona da. Gure ikuspegitik begiratuta, esango nuke ikuspegi regionalarekin ere, batzuetan, dibertsitateatik oso zaila dela lankidetzan aritzea, baita maila regionalean denbora desberdinak dauzkagulako, mundua ikusteko modu desberdinak ere bai, orduan, sare globalarekin, egia da marko berberarekin ari garela lan egiten, eta denok hizkuntza berbera hitz egiten dugu azken batean. Eta beraz, gure mekanismoak indartu behar ditugu. Adibidez, bilera hau edukitzea, batzuk bestengandik ikastea,
hain zuzen ere modu bat da, sarea indartzeko. Eta munduan, gertatzen ari den guztiarekin batez ere, gure sarea indartu behar dugu. Gaitasuna lortu, pertsonak elkartu ezagutza partekatzeko. Horrela indartu dezakegu gure sarea eta denok hizkuntza berbera hitz egin. Hizkuntza espada hizkera berbera. Ekarpen txiki bat egin nahiko nuke. Egiten dugun gehiena edo asko egiten duguna da gaitasun handiagoa lortu komunitate mailan. Guk adibidez bizitak egiten dizkiegu adinekoei jakiteko zer beharrak dauzkaten. Bakartuta sentitzen dira, orduan arazo bat dago eta horregatik inbertsio handia egin dugu jakiteko nolakoak diren gure komunitateak eta hortik atera maila lokaleko edo nazionaleko ekinbideak. Ezagutza erekitzea da garrantzitsuena. Nik maila lokaletik hitz egingo dut, udalgintzatik. Gure kasuan, lurraldean lan egin behar da, jendea hor dagoelako hortik hasi behar da. Gauzak konektatuz eta pentsatuz lagunkoia ez dela bakarrik posible administraziotik edo hiritarren aldetik bakarrik. Nik uste dut kolaborazioa behar dela eta kasu horretan erakunde publikoek, udalek, beste rol bat, beste paper bat hartu behar du, ez bakarrik zerbitzuak eman, programak garatu, beste rol bat eduki behar du, erraztailea, konektatzailea, askotan ez gaude ohituta behar bada gauza horiek egiten. Eta horrela lan egin ezkero maila eta eskala desberdinetan, eskala hori urruntzen denean pertsonekiko lan zuzenetik gauza komplikatu egiten dira. Orduan nik uste dut ondo dagoela eskala desberdinean lan egitea, ikasketak partekatze, baina ahaztu gabe, segurazki lekurik hurbilenean dagoela jendea gustoren, jendeak ulertzen du bestearekin lan egitearen balioa. Nik uste dut zenbat eta urrutiago gauza komplikatuago dira. Horrek ez duzu nahi ez den egin behar, baina batez ere maila hurbilean lan egin behar da. Eta eman behar duen balioa. Batzutan gora igotzen garenen gauza konkretu ez ahaztu egiten garelako. Pixka bat orain esan dena osatzeko. Egia da, adibidez, lehenago aipatu dizuet gure barometro bat, eta horretaz konturatzeko balio dugu. Oda, inkestakin beharrean hitz egiten dugu jendearekin, eta jendeak elkarrekin lan egiten dute, elkarrekin hitz egiten dute, adineko guztiak ez dute berdin pentsatzen, oso dibertsitate handiak daude. Horretik denok elkarrekin hitz egin behar dugu. Adibidez, bakartzearen kontra nola borrokatu, nola parte hartu, nola aurkitu zure tokia dibertsitate horren erdian. Eta hori oso garrantzitsua da. Horregatik, gure ekinbidea martxan jarri dugun moduan, aukera bat da konfiantzazko harremanak sustraitzeko. Zergatik, epe luzera begira lan egiten dugulako hurbiltasunetik, eta horrela hobeto sentitzen gara. Profesionalak garenean gauzak ez dira beti arrazak izaten. Batzutan kritikatu egiten gaituzte. Eta beraz, aditze horrek aukera ematen dugu aurrera jarraitzeko. Lehenago bakartzaren kontrako borroka aipatu da, adibidez, baina dago beste bakartze struktural bat ere. Adibidez, Donostian lan egiten ari zarete, ergiketan, mobiliario urbanoan, garraiotan, baina gero hurbiltasun kontua dago. Hau da, pertsona arteko harremanak. Bakartzaren kontra borrokatu diren pertsonek helburuak dauzkate noski, eta gure ekinbideak aukera ematen digu jendera esateko etorkizun bat daukazue, eta hiriak gainera lagundu egingo izu denok elkarrekin gauzak eraikitzen, horregatik begirada aldatu behar dugu. Eskerrik asko, Montxe naiz, irakasle naiz,
Hego Korean. Sarea okerezpanago 2010an hasi zen, 16 urte daramatza lanean, komunitate asko daude, sarean gero eta hiri gehiago, gero eta herrialde gehiago. Galdera da zein da adierazlerik garrantzitsuena esateko halako komunitate bat lagunkoia dela adinekoekin. Bizi itxaropenaren ikuspegi erabili dezakegu noski. Hori neurgarria da. Baina nik uste dut gizarteren parte hartzea edo adinkeria neurtzen zailagoak direla. Orduan, galdera da zuek nola ikusten duzue hau dena. Nola ikusten dugu hiri edo komunitate bat hobetu egin dela. Singaporren esan duzue, KPIak jarritza dituzue, baina hori nola egiten da beste hirrietan. Bai, gu bildu gara duela gutxi, adierazlei buruz, hitz egiteko, udal mailan, eta zehaztu dugu zein adierazle jarraitu daitezken. Galdera ona da egin duzuna. Gauza batzuk egia da neurtzen zailak direla, nola neurtu nolako inpaktua daukagun bakartasunean, oso zaila da. Eta lantzen ari gara, badaukagu ikerketa atal bat, unibertsitatearekin batera, eta datu hobeak behar ditugu, testu ingura ondo ulertu alizateko. Bainik zerbait erantzi nahiko nuke, Singapurren KPI asko neurtu ditugu, badauzkagu hainbat programa behar desberdin batzuei erantzun alizateko. Gure kasuan, egiten ditugu hainbat neurketa, maila nazionalean, jendeari galdetzen dugu, nolako eragina daukaten programa batzuek beraien bizitzan. Nik uste dut ez dela erraza hau dena neurtzea, baina behar bat gauzak simplifikatu beharko genituzke. Zeratik, pertsonekin ari garelako, eta pertsona horiek interes eta behar desberdinak dauzkatelako. Pertsona bakoitza gainera modu desberdinak ditu ondo sentitzeko, horregatik simplifikatu behar dira gauzak, gizakiak gara eta bestela galdu egiten gara. Ez dakit Louis Le Fortune dauen, ikertzaile bat da. Honelako neurketak egin dituena, inbertsuaren itzulkina. Oda, egiten denen inbertsu bat, zein den, lortzen den itzulkina. Uste dut 3 hilabete barru, argitaratuko den ikerketa bat da, eta hor ikusi daiteke, ez dagoela adierazle bakarra asko daude. Berez adierazle multzo asko daude erabili daitezkeenak. Guk labelak erabiltzen ditugu, lurraldearen tamainaren arabera beraien implikazioa neurtzeko eta egiten ari diren aurrera bidea neurtzeko. Ez ditugu bakarrik begiratzen, batez ere begiratzen dugu nola ari diren estrategia aurrera ematen, adinekoen parte hartzekin gure estanera etorri zaitezte, hola ikusi ahalko duzue nola erabiltzen ditugun adierazle horiek, batez ere testu inguru komplikatuetan, bizten da maila lokalaren dibertsitate handia dela, baina ikuspegi global bat ere behar dugu, hizkera berbera hitz egin behar dugu, benetan gauzek funtzionatuko badute. Saltzeari buruzko hamarkadaren testu inguruan, Homek monetarizazio bat bultzatu du hainbat adierazletan oinarrituta. Batzuk adibidez dira ze portzentaje pentsatzen dute erabakiak hartzen direnean txertatuta daudela edo kontuan hartzen dituztela. Badaude hainbat adierazle.
hau guztia eskuragarri dago, nik adierazle guztiak ez ditut buruz ezagutzen, baina sarean topatu ditzakezue. Ni udaletxe batean lan egiten dut, eta adierazleak eta ebaluazioa lantzen duzuenok, mesedez, pentsatu udalerri batean nola martxan jartzen den hau dena. Udalerri askotan ez dagoelako ebaluazioaren kultura edo planteatzen diren ebaluazioak ez direlako posible. Orduan, pentsatu ebaluazio horiek maila desberdin askotan egin daitekela, baina pentsatu behar da udal mailan nola egin. Ez bakarrik ikerlan handiak edukitzeko, baina gero benetan aplikagarriak izateko. Azken galdera bat, denboratik kanpo gaude. Nik galdetuko nuke ze gertatu zen Madrilen adibidez 7.000 eta 900 pertsona hil zirenean Madrilen pandemia garaian, behar bada hiri lagunkoien kidetza kendu beharko litzaieke. Kontuan izan behar da elkarte asko daudela, orain pixkat modan gaude, adinekoak, elkarte berri asko sortzen ari dira, laguntza behar dutenak, eta behar handiak dauzkatenak, behar bada lankidetza beharko genuke gure lanarekin jarraitu ahal izateko. Quizás, como soy la única... Bueno, testu inguru instituzional beretsuan gauden naiz bakarra, naizen ezkero nik ez dut zer esango Madrile buruz, nahikoa daukat nire hiriari buruz. Gure lorpen eta gure erronka guztiekin. Baina maila instituzional nik esango nuke erronka handia daukagula, zuk esaten duzuna egia da. Helburu honek onura komunarekin du zer ikusia eta araugintzak, erakundeak eta bar, gero eta komplikatuagoa da dena eta zentzugabekeria handia dago. Zuek ere bizi duzue, baina erakundeetan lan egiten dugunok ere gauza berbera ikusten dugu eta sufritzen dugu. Batzutan lagundu beharrean gauza komplikatu egiten dira. Jakina, garantia mekanismoak ipini behar ditugu, baliabide publikoak direlako, baina zuek bakarrik ez duzu sufritzen, guk ere sufritzen dugu, eta horretan ados nago zurekin. Ez dakit, beste galderari badagoen, behar bada momentuan bukatzeko, eskerrik asko, 10 minutuko zarapenarekin. Eskerrik asko eta agur.